Izaro, arratsaldeon. Ja, uste du subkonszienteak egin didala olako trampatxo bat, ze esneari eztia botatzen zaio, ez tarria urratuta dagoenean, eta esneari eztia, baino limoiari bota diozuzuk eztia, ez da. Bai, bueno, berez, badeko limoia, limoia zelako, ez, baina bai izan sendatze kutsu hori emote aldera baita ere, orduan esneari eztia ere izela zan, perfektan. Bai, kentatzen dena da, zu limoiekin ibilizarela azken aldean bueltan, ez, eta limoiak berez badakigu garratzak zirela, eta zuk aurkeztu zenituenean, ba, garraztasun horren berri ere ez gen ekien, ez? Pentsatzen genuelako momentu gozotan ari zinela, esne aparretan zeundela, baina garraztasun hori nunbait bai barruan zegoen, ez? Eta hementxe azaleratu da guztia. Bai, gainera niretzako kuriosoa izen da izenburua jartzeko ba, prozesu hau, ez? Normalien usteot jende gehiengoak igual hori da bela, nik behintzat bai gauzak egin da gero izenburua jarri, ez? Baina bai neukela bueltaka esaldi bat, ez alarre, reivindikar la ternura hori arginekon, ez da hori izango zala. Eta horren Jon Telleriari eskatu nion laguntza, ader lagundu konzeptu ni buelta emoten ez, dokumentala ikusi eta esan zelan jantziko zendun zuk dokumentala hau baitar. Eta hortik limoiari eztia, zeberak hori izan sosten ez, garrastasun hori bat batean ahunditu da, bat batean bihurtu da pixkat, momentu baten zentro, eta orduen nola gozotu orain, ba ez diakin. Eta Antxoni eskatu zenion laguntza, bai? Eta zuk laguntza ere eskatzen duzu, eh? Hombre, baina laguntza ez aldute ba haulek eskatzen. Ez. Ez aldugu uste norberak ere alduela, eta guztiarekin alduela bakarrik, eta laguntza eskatzea ahuldadearen adierazgarri izan daitekeela, eta badazpagaren nik barrurako gordeko ditut, eta zertarako esango ditut, eta... Bai, baina keba, ez, nik uste... Bueno, bai da gizarte badago momentu baten individualizatzen gabiltzala edo, eta bagabiz pixkat izolatzen ez, ez gara hain komunidadean bizi, eta igual laguntza eskatzea lehen, igual tabu handiagoa zen, baina igual errazagoa zen, ze jendea oso gertu zeukesun denpora guztixen, oin destabu izatzen edo bagoaz, laguntza eskatze horren, baina batzutan ez gauza ingertu ez, laguntza eskatzeko, baina nire ustez, bai, bueno. Ala sinistuta egon galtzara, ze zukera baki duzu, maitasunaren irautza hasi behar dugula, mimoen irautza hasi behar dugula, ez, hori dala orain aurretik pendiente daukagun irautza hori, eta hau izan daiteke lehenengo urrats bat, ez, izpiluaren aurrean jarri, ze zu zer horri dokumental honetan, gelatxo batean sartu zara, izpiluz jositako gela batean, eta horri izaro batez ezik, lauz pa bost irudiera ikusten ditugu izarorenak, berbera da izaro, baina ez, lau bost desberdin ikusten ditugu, hori da izaro beraren barruan ere lauz pa bost izaro daudelako. Bai, nik uste pila bat, ez, gure iraganeko berzio danak, eta etorkizuneko proiektzio danak, ez, eta kanpotik zelan ikusten gaituen, eta pixkat hori dana zelan elkartu, ez? Niretzako bai izan da interesgarria, ba, justo dana elkartu jatala, ez? Belodromoko kontzertua, terapian astea erabakitzea, torduen dana joen zan, bueno, bana asten. Gidoia berri dazten da berri dazten, eta azkenean basan pixkatori, ez? Zuzure arpegian pare jarri. Ba, izi hasiera batean hori zan, ez? Belodromoko kontzertu erraldoi horren gaineko dokumental bat. Baina gerora, lana ikusita, minutu eskaz batzuk eskintzen dizkiozu, kontzertu horri, eta ordura arteko bidea, edo bide horretan, zuk ze horrek egiten zenuen bidea eta bide zidor horiek erakusten dizkiozu, ez da? Bai, azkenien, bai nire buruan banekolako esaldi bat dela, bueno, ba, elmuga bera bidea dela, ez? Ez kontzertua bera, ez elmuga bera, ez bidea bera, ja. Eta niretzako garrantzitsua esan baita ere, barrutik erakustea egiten dugun lan guzti hori, ez? Eta zelan aplikatzen dugun gurera guk uste duguna balan egiteko modu egokia dana. Eta nik bai nahi neban, kontzertua badau hor ja kredituekin, ez bukaeran. Ze kreditu guzti horrek die kontzertuko sortzaileak edo, ez? Baina bai nahi gendun, soinu froga pila bat agertzen da, musikariak benetan agertzeko dien bezala, ez? Gordinik hor hauren talentua hortxe, ez? Jantzi gabe. Eta bueno, bada baitare nire lan taldean entzako opari bat egia esan. Dokumentalaren karteleko argazkia zuk zer horrek aukeratu alduzu? Bai. Argazki berezia da, zalantza eragiten duena, posturaren gatik eman dezakelako, edo niri behintzat hori etortzen zait burura, batetik badela laisterketa batean abiaduran hartu behar duen atletarena, ez, hola ziztu batean ateratzeko zain dagoena, edo erorita lurrera, ez, altxatzen ari denarena. Baita begira da, ez da, badeko
batzutan pentsatzen dugulako, edo lotu izan dalako, nik sentidu botolan, ez? Maitasuna naif sentsazio batekin, ez? Eo zer, bueno, hor da torrela, ez? La roxa dan guztia dala pixkat, ba, indarri gabea, edo ba, mimoaren iraultza egiten danean, ba, mimo hori ahula izango balitz moduen edo, eta berez ez, da lidergo oso indartxu bat, maitasunaren lidergoa. Zordun bada baita ere, erronkaren begirada bat, eta esatean abai gozotasuna bai, baina ez dakit posoa eta indarra ere bai, ez. Goxoak ez duela zertan auskor izan. Claro, bai, bai. Naiz eta auskorra garen. Bai, auskorra gara, baina oso indartsua da baita ere, ez, goxotasuna, eta hortik eraikitzea bizitza egin dute urte askoz gehien bat emakumeek, eta nik uste horregatik gaudela gaur hemen, baita ere. Bai, ze emakumeek egin dute, eta bagaude, eta emakumeak hortzaudete, liderrak zarete, belodromoa betetzen duzue, eta alere emakume izate horrekin lehen atarikoan aipatzen nuen bezala beti bada gure artean alako kondeszendentzia bat, ez? Emakumea dalako, emakumeak, ez? Batetik tentazioa izaten dugulako erakustearena, zer egin behar duzuen, nola egin behar duzuen, zergatik egin behar duzuen, eta bestetik ba emakumetasun horrek edo emakume izaera horrek beste guztia estaltzen ote duen, ez? Ta zu pixkat horrekin ere nekatuta. Bai, ematen dabelako emakume izatea dela alternatiba bat, ez? Pertsona dela gizon zuri hetero ziz bat, eta beste dana garela alternatibak, eta berez ez. Kontua da, askotan esate hosti ez, jo, auta beste aldarrikatzera urtetzen zarela oholtzara. Ez dakit dana inbeste aldarrikatzera, edo dala existitzen nazela, ez? Existitzen garela beste realitate asko. Eta batzutan, ohitu garen ez, oholtzetan pertsona konkretu bat egoten, beraiek beraien ikuspuntua erakutsi dute, ikuspuntu universala izango balitz bezala, ez? Baina ez da, da beraien ikuspuntua. Orduan gero eta pertsona ezberdin gehiago oholtzatan, gero eta errealitate ba, zehatzago bat lortuko dugu. Bai, zego, gogoan dut esaterako gaztea sarietan, oholtzara atera zinela, seria, saria jasota talare seria, eta herri eta botatzen igula, Maradona hilberri zen, ez? Eta Maradona epaitzen ari ginenean, edo Maradona epaitu ez, gloriatzen ari ginenean, zuk ere azpimarratu nahi izan zenuen, ez? Behira zertan ari zareten, eh? Claro. Beraz, hori ere bada, eta guk ala irudikatzen zaitugu emakume aldundu bat, ez? Atera da oholtzara, inorri beldurrik ez dio, eta botadu bota beharrekoa, apurorik gabe. Bai, edo beldurrak baditu, baina ala ere nik uste egin behar dela, ez? Eta azkenien, jo, batzutan iruditzen jatelako, hori, dela oso gizon zuri heteroziz zentrista, ez? Eta hortik aldentzen den guztia da desberdina dena, eta ba igual, ez? Ez da igual, dano gara zentroan horbere existentziarena, kontua da, lanketak egin behar direla besten existentziekin zer egiten dugun. Bai, zezu ikusi izan zaitugu oholtzan, hankutxik askotan, ez? Behar bada antzoki txiki batean ere, ba, alfombra batetik, jakinda lauki horretatik etzarela mugituko, baina hankutxik eta zukala azaltzen duzu gainera, ba, lurrarekin kontaktuan egoteko. Belodromora ere, oinutxik, igo zinen. Baina gero han, igotzen zara, olako trapezio batera, ez? Eta dokumentalean bada momentu bat, Kikek uste dut trapeziora lotzen zaituen lehenengo aldian, eta zuk esaten diozu, hemen arriskua da, que parezca un chorizo colgando. Bai. Uste batek, beldurra izan lezake, bizitza edo, bueno, bizitza ez dakit, baina arriskuan egon daitekela, ez? Beldurra izan dezake, jo, bihaz arriskua dauka norra gora igota, ez? Baina beldurra da, que parezca un chorizo colgando. Iruditzen zait, esaldi horrek asko duela atzit. Bai, ez nasko onduratuta egon oin arte, eh? Egia da, konfiantza nahiko ondia dekotela teknologiatan. Orduan, nigoko banau, goraino, badakiten azela jauziko. Orain, nik egin aldudan hortan, zer emonaldamen kanpotik, bai. Baina, jo, niretzako momentu oso unkigarri bat izan zen, ze bai zan txikitatik neukenelako gauza bat, ez? Oholtza baten, ba, egan egitearena.